Lotzamenduak dira Olatu Talkabarruan azkeneko urtetan martxan jarri egun lan hildo bat, eta helburua da nolabait profesionalak eta amaterrak direnak elkarrekin lanean jarri. Zertarako, elkarlan honen bidez, amaterrak euren jarduna aberasteko aukera bat eduki dezaten. Azken urtetan profesionalek eta amaterrek elkarlanean aritzeko aukera baliatu nahi izan genuen eta esperientzia batzuk martxan jarri ditugu. Oso proiektu polita aukera ematen duna, idei guztiak hartzeko, idei guztiak sortzen direnak hartzen dira kontutan. Horretan ikuste dion nahiko harrera ona azaldu dula gusten da, sortze prozesu horretan parte hartze hori beraientzako ere nik uste esperientzia batzuentzat behintzat berria. 2016ko jendeak eta Altzako kulturretxeko jendeak eta proposatuta, ideia aipatu zioten lehenengo eta behin, aurtengo Olatu Talkarako eta nola izan pentsatzen, dantzaren inguruko zubitxo bat edo eraiki nahian eta iaz iruditzen zitzaidan interesgarri, oso interesgarri iruditzen zitzaidan proiektua hasieratik, bai eduki aldetik, bai suposatzen zuenako sozialki baita ere, eta borrela, pixkanaka, sartzen gone. Era algo que no habíamos hecho nunca, que es nuevo para nosotros, para todas las partes es nuevo, entonces era como decir, bueno, ¿cómo vamos a encajar nuestros taconeos con, no sé, con la danza? Era como, oyes que se hacen cosas, pero nunca lo has visto. Guretzat erronka berri bada, ez? Gu normalean betiko dantzak egin eta zaintzen ditugu, eta guretzat holako proiektu batean parte hartzea oso gauza motibagarria da, ez? Normalean holako aukerarik ez dakagulako. Gu jarraitzen dugu betiko ensaioekin, betiko dantza tradizionalekin, baina orain ostiraletan eta larunbatetan ingo dugun hau, beste, ez dakit, dantzari beste ate bat, ez? Ate ireki bat bezala da, ez? Eta erabat bat datorrela gure helburuekin, ez? Elkarlana bultzatzeko, ezberdin arteko harremanak bultzatzeko. Objetiboki polita izango da, baina neurtu behar da ere, bere aberastasun hori dagoela ere garapen horretan.